Kaixo, niratzen naiz biurteko tutorea eta haurreskuntzako koordinatzailea. Bideoen bitartez nire burua aurkeztu nahi dizuet eta hemen leherantz nire txikitxoekin egiten ditudan jarduera batzuk azaldu nahi dizkizuet. Bidaiatzea gustatzen zait, nire azkenengoa Kopenhaga izan da eta nire Elsarekin etorri naiz. Dakizunez, hemen proiektuka lan egiten dugu. Proiektuen bitartez lortu nahi duguna da gure ikasleen ikasteko gogoak piztea. Horretarako, gaur gelan prestatutako jarduera bat azalduko dizuet. Hemen gelan asko disfrutatzen dut proiektu amaierako festak prestatzen.